Egunon pilotatzari guzieri, hemen gira garratinketean garazin, ikusteko segitzeko elgarrekin finala haundi hori, hogeita hamairu garen superprestigeko finalen zat, lehenik urte berri hon bat deneri, xantza hon denetan guzien zat. Bi pilotariak ongi pilotu dira, partida instantian hasiko da, ikusiko, nork ekarriko duen etxerat aurtengo lehenbiziko txapela. Bi txapeldun handia dira hemen bisabis, alde batetik Peio Larralde eta bestetik Batita Dukazu. Bi azken hogei urtetan edo 15 urte azken urtetan bi maisu izanen diren bi pilotariak. Eta seur gira denak biek nahi dutela txapela hori etxeraten eman. Ikusiko, ja, azpagenak edo itxasura joanen den txapela hori. Ikuste xaka Batita Dukazuren zat, lehenbiziko xaka, Peio prestatzen nahi da, albezin ongi altxatzeko. Importanta da lehenbiziko xakeak ongi ateatzea eta ongi sartzea biztan da partidana. Bi pilotaria handiak dira, 6 txapel ere ditu jadaneik emendik Batita Dukazu eta 3 Peio Larralde. Lehenbiziko xaka Batitaren zat, ezkerrekin ongi ateatzen du pilota hon bat Dukazuren zat, pumpasare ematen du baina ez da sartzen, biparet saiatzen da, hor da Batita, ezkerrekin pikin du,
luzatzen du eskuin, baina hor da. Peio, ongi jotzen du pompasale beran sartzen. Tanto poliz bat egiten ari dira, ongi sartzeko partidan, ongi behotzeko. Ezkerrarekin defenditzen du, doidoia altzen da paretarat. Ezker jotzen du batita, doidoia ematen du. Peiok pausatzen du, baina hor da. Peio ematen du eta ez du ere mana. Batitak. Lemeziko tanto polit bat egin dute biek, pixkat luzatu da tanto hori, pixkat, onda, gaurko hotzarekin berotzeko. Lasterka ere pixkat ibili dira, tiatu du, pausatu du, eta Peio ongi segitu du eta ere mandu pilota, eta ez du joa izan batita dukazu. Hale, bat eta batez. 1-0 ici au Trinquet-Garat pour la finale de la 33e édition du Super Prestige avec deux très grands joueurs qui vont essayer de remporter le premier béret, le premier chapelle de l'année. Donc d'un côté, Peio Larral qui va buter et Batita Ducassou qui ramène ce but à la volée. Allez, Esquejas Batitiak, Esqueratik Esker. Taulatzen du Peiok. Ezker ez aski, ongi jotzen du Peiok. Taulatxe ematen du. Lotzetzen dute pixkat tantoa biek. Bizten da, saiatuko da, Batita pixkat urrun atxikitzea Peio eta luzatzea pixkat jokoa, taulaekin eta gibeleko jokarekin. Eta bizten da Peio, saiatuko da trinkatzea, tiatzea. Kusi dugu, ezkerraz ere fitetiatzen du, bi paretak edo... Hor da defentzan bere aidearekin, ongi ematen du ezker. Nekez Batita, pilotan bat Peiorentzat ez du sartzen, ongi atatzen du ezkerraz Batitiak, ongi sartzen da puño, ez du sartu. Hale, ono pilota hon bat, ono tanto luze bat, eta tiatzen du binen pixkar lehatu da nik uste. Bere eskoineko zangoa pixkar lehatu da, eta bat eta berdin. Un partout, après un point qui a encore duré avec des échanges à la fois derrière et puis les joueurs qui ont tenté leur chance. Notamment Peio Larral d'abord de la gauche et puis ensuite il a tenté de finir le point de la droite mais il a légèrement perdu l'appui de son pied droit et la pelote est partie sous l'arrêt. Allez, bat eta berdin, denak inbiera dela hemen Garateko trinketean. Bete-betea da trinketea. Jende honiz etorri da ikusteko. Bi xapeldun handi horiek etik bat nork ere ematen du xapela. Ere ematen du pausatuko du eta ez du segitzen Peio Larral. Xake hon bat egin du eskuin. Doidoia ere eman du Peio Larral eta ongi sartu da. Antzilari bat bezala. Batita Ducassou eta ongi pausatu du. Kalme, pausatu du eta hasi da joaiten Peio baina ez du segitu. Diardu pixkat indar pixkat atxiki ere. Partia luzea izanen da. Izan behar luke, beti. Hale, bi eta bat. Batita antzineana. Sakatzen du eskuin, ez duen emanen, bai. Eskimotza doidoia jodu Peio Larral eta marraren azpian eman du Batita, alta etzen orgun, etzen 2 metretan paretatik, baina pixkat utxin du. Oberenak egiten dute, eta harek ere egin du. Zentza pixkat Peiorentzat zen eta doidoian eman zuen xake hori. Eta bi eta berdin. Xakatzen du Peiok, esker, xake edera. Ongi biltzen du eskeraz, luzatzen du taulaikin. Tiatzen du berriz ere, bi paret ez da sartu. Defenditzen du apuño eta goiko maja
Atxematen du Peiok. 3-2 Batitaren zata. Pilotariak ari dira, konzentratu dira, kalme eta konzentratuak. Bakite, ez dela joiz egina ino, hasi-hasiera dela partida untana. Susen-susena, hartzen du aire Peiok, ezker, berriz ere jotzen du ezkerretik ezkerreraz Batita dukazu, Peiok taulatzen du, gibeletik kasu, doi-doian ematen du, pilota hon bat Peioren zat, azkar ematen du Susen, oinan taularekin etorriko da berriz. Itzutzen du Batitak, pilota hon bat Peioren zat iatzen du, utsiten du eskimotza, eta Batitak ere tiatu du eskimotza, baina sobera ondia, errebotarekin ateatu da, eta hortzen Peio Larralde eta antzinlari, pilotari antzinlari jok, handi baten bezala pausatu du eskimotzan. Hiru eta berdin. Hiru eta berdin, sakia Peio Larralden zata. Susen-susena, erdian. Ongi ere baten du Batitak, ukitzen du taula eta urrun joanen da, ezkerraz. Ere maiten du ezkerretik ezkerrera eta behiz ere ezkerraz Batita pilota hon bat Peioren zat. Tiatzen du ontsa behinan ateatu da, errebot, oino hor da apuñalekin. Biek apuño jotzen zute, Susen-susena. Biek ere dira ongi, buruz-buruko jokoa. Taulatzen du, Peiok taulatzen du, pilota hon bat ere ematen dio Batitak, berriz ere taula bat, Peiok ere bakire taulatzen, kasupik egin du eta egin du pik, ez da muitu Batita. 4-3. 4-3. Léger petit avantage pour Peio Larralde dans cette finale. Pas de but pour l'instant, des points qui durent. Les deux joueurs sont un peu en route d'observation. Essayer de très concentrer les deux, calme. Et Peio pour l'instant a eu peut-être un peu plus de réussite dans les points devant. Allez, Peio Shakeana, sakatzen dugu. Ezkerratik ongi atatzen dugu. Sartuko da ezker, ongi hartzen du ezkerraz, sartuko zen Pumpasare baren hortzen Batita dukazu, kasu, pareta ongi ateko zaio Peiori, jotzen du azkar eta ezker. Susen, jodu Batita dukazu, ongi tiatzen du, ongi atuatu du oangoan Batita dukazu, zeinen du Peio, tiatzen du taularata. Kasu, pareta on bat, Peioren zat, gainetik pasten dio, ez, hor da, haide Batita, bausatzen du, hor da inore Batita, segi erraten du jokoak. Tanto zailat tiatzen du eskimotza eta bukatzen du tanto hori Peiok. Zaila biskat Batitaren zat, haida lemiziko airea hori hartzen. Encore un point qui a duré et Peio a su le terminer par un appognon sur le pan coupé. Alors que Batite semblait un petit peu fatigué sur cette fin de point. Il n'a pas encore le deuxième souffle. 5-3. Bost eta hiru hemen garazina. Bost Peio Larralden zat. Eta hiru Batitaren zat. Joakin da sakatzea. Bai arte ez dute ino bat eta besteak sartu sakerik. Ezker sakatzen du biziki ongi, pilota zaila baina atatzen du Batitak. Tiatzen du berriz ere eta Xirua atxematen du.
Kasu hori da konfientzia hartzen, pixkat peio. 6-3. Gaur, egan etenuen bezala, emana izanen da lehenbiziko txapela urtengo txapela, eta jakizazua ere igandean izanen dira finalak ahangoitzen. Bigarren mailekoak goizian amekontan, eta gero, lau ontan, junior mailekoak eta lehenbiziko zerriaren partida. Berriz ere finala bera, Bizkubi eta Etxegoen, Larretxea eta Etxeberri kontra, partida ederra izango da. Eta gero, berriz aipatuko dugu ere, baina jakizazue, okasiona hon bat izanen duzuela, ikustea hegoaldeko pilotari hoberenak, urtariraren 23an Endaian, izanen dira Etxeberria eta Jesusta, Larrazabal eta Mariezkurrenaren kontra demiziko partida, eta behatzi eta laurden gutitan izanen da, eta nahi baduzue txartelako ino gelditzen dira, eta baiko eta azpe pelotaren webgunean atxeman dituzue. Hale, behizildu gira hemengo partidarat. 7-3 Peiola galdentzat, piskat obeki eso sartu da partida hontana. Partida kanto batzuk obeketxo igual bukatu ditu. Peiok mainan ez da joz. Hor da bakika, pilota hon bat du bakikak zeinen duen. Ezker jotzen duen ez maiz sartzen, kasu zeinen du ezkerraz sartuko du pompasare hemen ez, ateatzen da, hor da peio, eta ongiat ematen du taulana. Pareta ondia peioren zat, tiatuko du behiz ere. Ongi ateatzen du eta ez, sobera! Ez, norbitek ukitu du pilota eta eskoina. Eta berriz ere tantoa peioren zata, 8-3. Eskat eskepatu zaio pilota eta bere buruan batitia pentsatzen zuen etzela ateatu pilota, norbitek ukitu dura eskoaikin eda, baina berdin da, 8-3. Hale, jendeak piskatatzari dira, publiko piskatatzari da, eta partida joaren da oraina. Hale, berriz ere peio sakatuko du. Lehenbiziko sakea sartua du, berriz ere sakatzen du eskuin. Errebot zaila, baina aixe mantentu patita dukazu, baina tiatzen du peiok. Peio baita konfiantzia hartzen, nik uste ez du nahi luzatu ailbadu tantoak eta okeso negozietan tiatzen du eskuin hortan. Edo eskimotzan, edo xiruan, edo eskuin. Behatzi-3. 9-3 maintenant pour Peio Laralde qui est bien rentré dans cette partie avec peut-être un peu plus de confiance. Il semble bien moins faire durer le point et tenter sa chance, notamment à droite. Alors que Batitia peut-être essaie de serrer à gauche sans trop de filet de rentrée pour l'instant. Et encore un point fait par Peio Laralde suite à un joli but que Batitia a tout juste ramené et Peio était là pour la poser. Egiazko buruzburuko jokoa ikusten dugu hemen. Bakontxak saiatzen da gibele maitea pilota eta gero trenkatzia pilota hon bat manimadu eta hori egin du hortan Peio Laraldek. Sake hon bat doidoiare mandu apuño eta hor zen pausatzeko. Hale, behiz ere Peio sakean. Nuntzakatuko du, baki denetan txakatzen. Pilota hon bat badu, apuño hartuko du. Apuño eta luzatzen du taularat. Doidoian ematen du ezkerraz, pilota hon bat oino Peioren zata. Berriz ere saiatzen da pumpasare maitea, ez da sartzen, paret. Hori ere ez da sartzen. Piskatain zinean egon da.
Pilota on bat eskuinaz sartuko da. Ongi sartu da Apuño. Ongi sartu da Apuño erakutsi du ez duela utziko pilota ezkerrat sartzea eta sartu da biziki ongi airez. Seinale hon bat da hori, Matita arentzat, erakusten du hor dela. Eta lau eta amak. Bosgarren aldikotz joanen da sakatzea Matita dukazu. Ongi sartu da pilota hontan, seinale hon bat zen ikuste. Ongi ateatu du saka. Kasutiatuko du biparet. Apuño ongi atetzen zaio, zuen pompasare baina ez du aski ezker eman. Defentzan ezkerraz berriztiatzen du biparet eta pompasare! Ze polita! Defentzan biziki polita egin du Peio Larral ezkerraz biparet eta pompasare. Eta buruaren dako ere onda hori. Konfiantzan da. Eta berriz hartzen du saka. Gari, ameka eta lau hemen. Garazin eta Peio jakizan sakatzeak. Susena. Hartzen du aire. Ongi atatzen du Matitiak. Apuño oino luzatzen du Peiok. Bi paret oino tiatzen du. Hor da Peio. Pilota hon bat Matitenentzat. Zeinen du. Susena. Eskuin. Ongi taulatzen du Peiok. Ongi biltzen ditu Peiok. Ongi ukitzen du pilota gaur. Batita txaiatzen da bizkat taulatzen. Eta pumpasare. Pilota hon bat eman zuen mainan ortzen Peio Larral defentzan. Apuñorekin, berriz ere sartu beharko du Apuño, doidoia. Sufritzen du bizkat. Batitak dominatzen du tanto hori, baina hor da hori nore Peio ezkerraz. Pilota hon bat, luzatzen du, azkar. Ere maten du defentza handia egiten du Peiok. Eta hortan sartzen da sotamano. Berriz nahi du bizkat gaino hartu, inan. Kasu, biparet eta ez du segitu Peiok, ongitiatu dio hortan Batitak. Tantio luze baten ondotik, bukatu du tantioa biparet tiki batekin. Eta bi pilotariak bizkat atxa hartzen ari dira. Hoz da hemen trinkenta untan eta nik uste ez dira oino aski bihotza ez da oino aski berotua. Sofritzen dute. Hor dira, azkar dira biek. Bai zangotan eta bai buruan ere maute esperientzia. Batita Ducasso qui reprend le but, mené 5-11, qui est obligé de faire des longs points pour revenir. On voit qu'il réagit, qu'il élève un petit peu son niveau de jeu. Eta beste tanto bat Batita Ducassorentzat. 6 eta ameka. Ikusi du pixkat usten zuela sobera Peio Larral txartzen jokoan eta aida pixkat gogortzen bere jokoa. Batita Ducasso sakean, susena, sartuko da gibeleko sarean, sartzen da aire Apuño baina ezin izan du ereman pilota hori Peiok eta 7. tantua. 7 eta ameka. Eta gurbiltzen, Batita Ducasso.
Botillero Patrick horretagarri du Peio Larraldek. Eta batita dikazu itxasuarrak Xan Parraxu. Joakida sakatzerat batita dikazu, Xuxena berriz ere sartuko da, ez da sartu. Apuño ongi dutzen duen pixkat erdian, batitak berriz ere taulatzen du, kasu ateako da, pik, ez da, ez du pik egin, pilota hon bat batitanek tiatzen du bi paret, kasu ateako da, Apuño. Ez du santzik izan tiatu du bi paret, baina ez da sartu Pumpasare eta ateatu da errebot eta Peio Larralden Apuñon gainean. Ongi sartu da eta luzatu du pixkat. Amabi eta zazpi. 12-7. Bon début partie des deux joueurs. Véritable jeu de tête-à-tête avec chacun qui essaie d'envoyer l'autre au fond, de serrer à gauche pour avoir des bonnes pelotes et ensuite chacun tente chassance avec pour l'instant un peu plus de réussite pour Peio Larralde. Eskuin txakatzen du, errebot ateatuko da, ongi ateatzen du, ez da sartu etzen urgun. Paret. Txartzen du, Lemetxiko xarean txartzen du. Sortzi eta amabi. 8-12. Tanto eder bat. Xuxena sartu da Lemetxiko xare hortana. Ez dugu xare haunitzik usi hoi arte. Behar da biak defentzan ere beti ordera ateatzeko pilota xaretik. Batita dukazu xake almainan taulan ematen du, pilota hon bat Peiorentzat. Tiatzen du direktoki, bi paret eta direktoki xarean. Polita, ez dakit tiatu zuen, baina ikuste astelenan ere egina zuen holakoat. Peio Larralde xakean. Ezkerra. Apuño sartu da, Antxu sartu da xarea baina ateatu du batiteak. Orain gibilean da, alden bezala ematen du mena Pumpasare. Pikatuko du. Zer pedanto polita. Pik jo zuen. Zer tanto polita, atiatu du eskibotza, batita dukazu. Eta etzen dugu, baina ez du ere eman Peio Larraldek. Pilota zaila ateatu du batiteak. Tiatu zuen gantxo bat, pik. Dioz, Peio Larralde baina hortzen batita. Erakusten du hor dela, heldu dela. Giberetik heldu da, behatzi eta mairu baina hor da. Erakusten du, ez du utzi nahi. Encore un très joli point. Où Batita Ducasso a su contrer un pic qu'avait tapé Peio Larralde. Et ensuite il a su tenter sa chance. Il montre qu'il réagit, qu'il est là. Batita. Batita au but. Xuxena. Ateatzen du apeñok Peio. Taula luze bat errebot ateatuko da. Zeinen du, tiatzen du, paret duketzen du. Pumpasare ez da sartuko, hor da Peio. Ezkerra saiotu da bi paret, baina Xuxena jotzen dio. Batitak, hor da Peio. Ezker jotzen du. Kasu berriz ere Pumpasare. Defenditzen du Peiok, luzatzen du Apuñoz. Berriz ere pik, eta berriz ere ematen du Batitiak. Ez da sartu xarean, etzen urgun. Pilota unitz, ezker jotzen dute beran azta.
sartzen txalerat eta Peio kongitiatu eskuin, baina ez dakit batitiak iduridu sentitu dura zerbait zangoana. Ikusiko zer duen, zer sentitu duen batita. Ez da sobera jabian ikuste. Kolpea du, handu hankan gainean erori dela, baina ez da kolpatua. Berriz hasten dira. 14-9. Ongi sakatzen du ezker, tasta sartu bainan, okitu bumpa egin eta ere sartu da gibereko sare hortana. 15-9. Berriz ere Peio sakean. Peio jokide sakatzera eta haun izak etzen ditu ezker eta berriz eta ez da sartu etzen ugun, pilotan bat itaren zata. Luze azkar jotzen du, hor da puño Peio Larralde. Susena jotzen du batitiak. Bai Peio ere eta sartuko da ez da sartzen eta hor da defentsana. Batita pilotan bat Peioren zat, tiatzen du biparet, ez da sartzen eta batitiak ematen dio sarean. 10-15. Des pelotes qui ont frôlé le filet. Et c'est Batita qui finalement réussit à la mettre directement dans ce filet. Il est là, Batita, Ducassou. Un joueur expérimenté, un grand champion. Il colle, il souffre un peu en ce début de partie, mais il colle. Et il est finalement qu'à 5 points. Et il a le but. Batita Ducassou, Shakeana. Eta ze Shakea bainanez, ongi atatu da taula gainean, ongi ematen du ezker Peio Larralde, tiatzen du ezkerrarekin, ongi altxatzen du Peiok, apuño sartzen da, pumpasare kasu ez, defentsan, pik. Bi pilota utzi egiten dute, zuzen jotzen du batitak, pilota hon bat batitaren zat pausatuko du, ikusia zuen Peio Larralde bainan pika atxematen du, eskuineko pika hori. Eta berriz ere tanto bat batitaren zat. 11 eta 15, hor da lau tantotana. Batita Ducassou qui revient à 11-15 dans cette partie, dans cette finale du 33e Super Prestige. Je rappelle que nous aurons d'autres événements dans ce mois de janvier, comme la finale dimanche prochain au Trinquet d'Arkang, avec à 11h le matin les deuxièmes séries, suivi de l'après-midi donc des juniors et des premières séries, la revanche de la finale du Pays Basque, et ensuite vous aurez aussi l'occasion de voir les meilleurs professionnels d'Egualde qui pourront jouer à Andaï le 23 janvier. Donc à Andaï à partir de 9h avec donc Echeverria, Jesusta qui joueront contre Lara Sabal et Marius Corona. Voilà, pendant ce temps, Peio Larralde a repris le but puisqu'il vient d'effectuer un très très joli deux murs Pumpa Chalet qui a pris à défaut Batita Ducassou. Amasegaren tantoa Peio Larraldentzat, tanto polit bat egin du biparetaikin eta Pumpa Xare sartu da pilota hori. Orduan berriz ere joakida sakatzeat. 16-11.
Sake tinko bat, ezkerraz ematen du, ongi sartzen da sake hortana, batita. Bai eta peiore apuño, taulatzen du. Bi pilotariek ezkerrerat eta taulara jotzen dute. Biziki ongi biek ezker. Ze pilota, pumpasari sartuko da, ez du ukitu. Bakotxak sarriatzen dira, bertzeat ezker haikin dio dezana. Ezki motzabena ateatuko da, pausatzen du, hor da, batita, zeinen du, hor da, defenditzen du ongi peiok, pilotan batitaren zat, zeinen du, tablatuko du, oino, hor da, eta susen jotzen du ezkerraz. Ze pilota susenak jotzen dute biek, eta batita dukalzoren zat, tanto hori, ama bigarren tantoa, eta hor da, lau tantutan, ama bi eta amasai. Partida gogorra begitzena, ikustena dugu guai arte. Pausatzeratu akira pixkat peio. Patrik Gorratagirre ekin nahi da. Atxa sekatzen. Pilotariak edaten nahi dira. Potilleroen konseioak hartzen, biztan da. Kalme dira biak, konzentratuak. Partida gogorra egiten nahi dira biak, azkarrak. Tentio guziek behar dira irabazi. Ez bat eta bertzeak ez dute oino atseman sakez egiteko, tentioak egiteko parada. Berriz ere hasten dira pilotan. Batita dukazu, pilota du eskutan. Jonen da sakatzerat. Kasu, horbitzen ari da. Susen sakatzen du paret ukitu du eta ez du eman ari izan peola galdek. 13 eta 16. Bigarren sakea batita dukazurentzat. Berriz ere aida prestatzen dukazu batita sakatzeko. Kambiatzen aldu sakea iguala, zeinen du, hori iten du eskuin, errebot ongi atatzen du, oinan episkat erdiana, peiola jaldek, paret ez da sartu. Kasu pompasari sartuko da, baina hor da ezkerraz, peiola jald, pilotan batitaren susen jotzen du, sartuko da, bai sartuko da, pompa eta sare hemen gibereko sare hortan. 14 eta 16. Gotik sartzen da, dukazu horreina.
Zaila ezanen da txikitzia tantoiek aintzinean peiola galdentzat. Are, sakatzen du, susen, pareteginen du ustean bezala. Benen hor da peio. Jotzen du benen eskuin. Piskat utxiten du batitak, pilota hon bat. Peio lentzat, saiatu da bi parete egitea eta pumpasare ez da sartu berrizte pilota hon bat. Ez da sobera sartu, bi paret. Eta uratzen du, baina paretukitzen du, zeinen duk peiok. Pumpasare sartuko da, ez hor da batitia. Pausatzen du eskuin, hor da batit. Bai eta peioren ez du ere marden, ez du ere maten. Ongi segitu du batitia dukazuk eskuin. Eta 15 eta 16. Batitia Ducassou, toujours au but, qui revient à 15-16 dans cette partie. Avec un début de partie que peut-être avait un petit peu mieux négocié, notamment au niveau du compteur Peyo Larald, il avait pris quelques points d'avance. Et bien voilà que petit à petit, et avec plus de consistance et plus de frappes lourdes, eh bien Batita revient. Il a aussi rentré 2 buts entre-temps. Et voilà que les deux joueurs, pratiquement en mi-partie, eh bien, semblent exactement comme au début, à égalité. On n'en est pas là, il a toujours un petit point d'avance. Il bute à droite, et voilà, eh bien, 16 partout à égalité. Amasei eta berdin hemen, txalo handiak, gara trinketean. Amasei eta berdin, zepastuko da hemen. Azken tantotan nagusitu da pixkat Batitia Ducassou. Berriz heltzeko Amasei eta berdinetan. Orain ikusiko. Jakapalbedean pixkat peio ateatzea sakia hori eta bukatzea tanto batzuk. Are, Batitia Ducassou joki da sakatzera eta eskuineko pareta ukitu du, baina ere baten du doidoia Batitiak tiatzen du, tiatzen du Batita baina utxegin du, ortzen peio eta ahont utxegin du. Bi paret tiatu du nik uste baina pixkat nekatuare pixkat, eta utxegin du. Ez da bede usaila olako utxak egitea. Baina 17 eta 16. Une faute un peu inhabituelle de Peyo Larald qui fait que Batitia eh bien, continue sur sa lancée et dépasse Peyo Larald 17-16. Allez, sagatzen du Batitiak, sartu beharko du aire. Ongi sartzen da, ezker ongi ematen du, ezkerra sartzen da Batitak, bi paret, sartuko zen pumpasare hortzen, bi pilotariak ongi jotzen dute pumpasare hori. Apuño sartzen da, baina taulan gainean iten du bote bat, pilota hon bat oino peiorentzat. Tiatzen du, ez da sartu. Hauniz tiatzen du peiok, eta ez dira sartzen. Dudan da bizkat peio eta ez dakila berden seitu latiatzen hainbeste edo bizkat dio, hori galditu dio Patriko Gategarraiari. Eta Batitiak segitzen du. 18 eta 16. Batitia Ducassou qui continue sur sa lancée après avoir rattrapé Peyo, eh bien, il vient de passer devant, 2 points devant. 18-16. Allez, Batitia sakean. Zeinen du, susuzesuena, berko du sartu aire. Ongi ateatzen du benan pilota hon bat Batitia lehentzat, pausatzen du, ikusa zuen Peyo eta joan da aviona bezal bat. Pilota hon bat Peyo lehentzat zeinen du, susena nahi izan du jo, ongi tauratzen du Batitiak. Berriz ere tiatu du ezkerrarekin bi pareta.
Piskat nekatua iduridu peio, ez du ongi dio, nahi izan du gibel dio, baina ez du ahon gibel dio pilota hori eskoin. Eta gero piskat nekaz tiatu du ezkerraz, paretaren gaina. Emedetzi eta amasei. En 19 à 16 pour Batita Ducasso qui après avoir été mené eh bien, a repris un petit peu le dessus. Peyo qui semble un peu marquer le pas, physiquement, notamment en fin de point où il a perdu quelques pelotes un peu à bout de souffle. Allez, sartzen eskerraz eta utxe egiten du Peyok. Hirugarren sakea Batita Ducasso lentzat. Hori da Charlotte, hirugarren sakea bat. Hirugarren sakea Batita Ducassorentzat eta partiaren erdian heltzen da. Ez, laugarren sakea. Eta partian erdian da Batita. Ogoi eta amasei. Jauz ez da egina hemen. Nera trinketean, no? Zuzen atxakatzen du. Parete eginen du. Ongi ateatu du Batitak Peiok bainan erdiana. Ezkertiatzen du, baina taula ukitzen du, ezkerraz defenditzen da Peio, pilota onbat Batitaren zat, sartuko da, ez, pumpa laster santzen da, tiatzen du eskimotza ezkerraz. Kasu, biak aintzinean dira, zeinen du Peiok, taulatuko durez, nekez. Sofritzen du pixkat Peiok momentuan. Ez du luzatu nahi tantuak, baina ez da kausitzen tiatzea ere sobera ongi, pilota hon bat badu, ezker ematen du, baina ezker azet sartu da Batita, baina direktoki eman du usare horretan. Hamazazpigarren tantoa Peio Lagaldentzat. Hale, hamazazpi eta ogoi, berri sartzen du sakea Peiok. Ze partida egiten nahi diren biek. Hale, ikusiko zeinen duen sakean orain Peio Lagalda. Espaldu ez du sakatu nik uste. Hale. Sakatuko du. Zuzena, bota iten du, ateatzen du Batitiak. Taulan ematen du pilota. Zuzen ezker Peiok, bainan Batitia ere, eta ez da sartzen izan Peio. Golpe bat eman du Batitia Ducassuk. Ezkerretik ezkerrerat. Zuzena eta azkar. Berri sartzen du sakea. Hoita bat eta hamazazpi. Batita qui a su mettre impulsion de plus sur un combat des deux joueurs à essayer de mettre la pelote à gauche, eh bien, il a mis le pet qu'il fallait en plus sur cette pelote et il a fait la différence. Allez, sartu da aire, pilota on bat Batitaren zata. Ez da sartzen, ez da urruna. Berriz tiatzen du, hor da Peio, eta pausatzen du biziki ongi. Un point plein de lucidité de Peio, qui a eu la chance d'avoir l'opportunité de s'approcher du mur. Et bien, au dernier moment, à l'instinct, il a posé son instinct de grand avant qu'il est, qui lui permet de revenir 18 à 21. Mais sorti eta aita bat, Peio Lagal aspandara sakeana. Zeinen du, ezker sakatzen du. Batita hor da ezkerra, zoinore pilota zaila bat ateatu du, eskimotza ateatzen du, ez du atseman, biper eta atseman du, eta ezkerra zo utxegin du Batitak.
Itxasuarrak emedetzi eta oita bat. Sakatzen du gainean. Iziarri, xake polita. Gora eta sartu da hemengo sareana, Gibereko sare hortana. 20e point fait par Peyo Lajalde sur un but en cloche. Très difficile à prendre et qui a pourtant fini au filet du fond ici. C'est son 3e but. Hirugarren txakia Peyo Lajaldentzat. Eta bi pilotariak ondo-ondoana. Ogoi eta hogeita bat, esker txakatzen du, ongi sartzen da eskeraz. Batitia, pilota hon bat Peyo lentzat ez du sartzen txarea. Berriz ere eskeraz sartzen da eta pilota hon bat Peyo lentzat apuño sartzen da. Nahi izan du aire sartu behinan taula ukitu du. Ongi ematen du, kolokatzen du eskerat. Eta pumpasare eder bat oino Batitaren aldetik, Batitaren zata. Ogoita bi eta ogoi. Gerota gehiago eta ongi kolokatzen pilota hori esker Batita. Eta bai ere jotzen. Baina hor da Peyo. Batita dukazu joanen da sakatzerat. Ogoita bi eta ogoi. Eta bertze sake bat Batitaren zata. Ogoita hiru eta ogoi. 23 à 20. Berriz ere joaki da sakatzerat Batita dukazu itxasuara. Ube. Ongi sartzen da eskeraz benan pilota hon bat Batitaren zat. Eskun jotzen du eta urrun. Hor da Peyo benan erdiana. Batita zeinen du, jotzen du azkar. Nahi du pixka luzatu eta azkar jo. Baitaki eta Peyo antzineko pilotaria dela. Pilota hon bat Peyoren zat. Tiatuko du bi paret, biziki ongi benan hor da Batika. Eskeraz ongi atatzen du, luzatzen du eskuin. Saiatu da Batita baina ezin ahal izan du. Eta oita bat garen tantoa Peyo Lajaldentzat. Oita bat eta oita hiru. Tanto eder bat egin du Peyok. Ongi tiatu du bi pareta hori. Sartuko zen ikuste sare horta mainan ongi defendetu du Batita behinan eskeraz eta pilota honakin gero. Eskuin eman du eta luzatu du. Eta ezin izan du ere eman Batitak. Berriz ere Peyo sakeana. Bi tanto defentzia bakarrik. Zuzen sakatzen du Gibereko sare hortana. Kasu pompasore sartuko da, defenditzen du eta pik oinore. Aldeatu du, hor da oino Peyo. Luzatzen du taulara eta bi pilotariek asterka aisai dira. Gaintzinean eta Gibereana. Ezkeraz ematen du taula gainean. Paret emanen du Batitak. Taulatzen du Peyok. Kasu, nok sartuko du sarean lemizikoa.
efektuarekin apuño, ezker batitak, apuño taula gainerat peiok, eta bi pilotariak nekatzen ari, tanto hortan. Normalki pilota hon bat eta bai bukatuko du tantoa peiok. Bai tantoa bukatzen eta batika laster egiten dio, laster egirazten. Nekez atxa hartzen nahi da batika. Baina igual onda, holako tantoak ere egitea pixka libratzeko. Igual pausa galdetuko dute bi pilotariak, ez dakit. Ez, joakida sakatzea peio. Oita bi eta oita hiru. Biek hor dira. Biek berdina. Biek elgarrekin jare dut. Taula, gaineko gibeleko taulan eman du pilota hon bat, bi paretiatu du, onge sartu da peio aire, zeioak, pilota hon bat peio lentzat. Ezker emanen du eta sartuko du! Zetantua, eta oino berdintze bat. Publikoa kontent hemen, txaua handiak hemen, giroa ega. Eta hoita hiru eta berdin, denak inbiarrako ino. Eta tanto bat sakez sartzen du peiok. Eta berri zaintzinean laugarren sakea peio lentzat. Eta berriz aintzinean sartzen da. Oita lau eta oita hiru. Bakotsak baditu bere boladak hemen. Peyo Larral qui va buter. Il vient de reprendre le devant sur cette partie. Il vient de passer devant. Après quelques chassés croisés. Les deux joueurs se jouent très juste, très dur. Ne lâchent pas les points. Les deux essaient de serrer à gauche. Et dès qu'ils ont l'occasion, dès qu'ils arrivent à faire jouer l'autre de la gauche, eh bien ils tentent leur chance. Et une pelote tout juste ramenée de la gauche avec un peu de chance. Pour Peyo Larral, eh bien, qui fait le 25e point. Oita bosgarren tantoa Peyorentzat xantza pixkatekin ez doidoian eman du ezkerraz eta pilota estarteatu. Oita bost eta oita hiru pausatik bat eginen dugu. Bi pilotariak pausa egiten nahi dira, eaten pixkat. Botilleroen konsilioak eta aditzen. Jean Parachu eta Filip Bilbao alde batetik eta Patriko Rategarai bestetik. Peyo Larralekin. Kasu, orain jokatuko da partida. Biak elgarrekin dira. Biak baute bere boladak sufritzen dute pixkat eta egiten dute ebentantoak ere. Ikusiko noh hartuko du gaina orain. Gare, pilota peiok du, sakea peiok du, bitanto aintzinean. Gare, ikusiko jak atxikitzen du bere nagusitasuna. Edo
ez da sartu, ze ateatu duen Batitiak eta eta joan da seka pilota hori, bi pilotariek ikarrezko pilotak ateatzen ari dira. Are, ezker, pilota hon bat peiorentzat. Tiatzen du, sartuko da eta sartu da! Zetanto polita oinore! Ze pilotak ere maten dute bi pilotari handi horiek. Txapeldun handiak. 15 azken urtetan bi maisuak, iparaldeko bi maisuak. Itxasuaga Batitia dukazu, 7 txapel nik uste frantzeko txapelketan eta hemen garatenean 6 txapel. Eta peiola galde, 3 txapel hemen garazin. Egan behar da eta gurtu behar da, entzuten gaitu Luis Sánchez. Golpatoa baita eta ez baitu parte hartu lehiak eta juntan. Baina, esatzen dugu areri. Haupa, Luis. Eta pilota hori sartu da. Sartu da, pumpa bat egin du taulan eta gero sartu da. 27. tantua peiola galdentzat nik uste 5. sakia. 27 eta 23. Txusen nahi da azken tantotan peiola galda. Baina kasu, fite muitzen dira aferak hemen, eta ez da errez egitea tantoa, zeinen du, sakia doideia pastu da, ongi atatzen du ezkejaz. Eta urrune maiten tiatzen du, eskimotza ez du atseman eskon joan da, eta piskat joan zen, pentsatzen zuen eskimotza atsemaren zuela. Itxasuko Batitia dukazu, eta gero ez zen aixak ambiatzea trajekt bidea. 28 eta 23. Bostan duen zinean. Peiola galda. C'est de grands champions nous ratifient de points d'anthologie avec des pelotes impossibles à mener. Alors encore une pelote posée par Peiola Galde et une longue course de Batitia dukazu mais qui ne parvient pas à la ramener. Il leur faut beaucoup de lucidité pour tenter les coups parce que l'adversaire est en jambe, est toujours prêt à venir et évidemment s'il est dessus, eh bien c'est souvent un contre. Il se contente jamais de la ramener. Partie très très intéressante, de haut niveau. Avec pas tant que ça de but, des pelotes bien tapées à gauche, mais tellement bien défendues qu'il y en a peu qui rentrent au filet. On voit aussi des jolis coups de tenter, des deux murs filés, mais les deux joueurs se connaissent tellement et bien que l'adversaire est là pour défendre ce filet. Allez, sakatu du erdian, ongi atatu du Batitiak bainan eskuin, efektua haunitzeman du peiok. Pumpa bat eginen du taula eta sartzen da puño peio. Kasu paret eginen du pilota hon bat peiorentzat. Zuzen esker jotzen du pilota hon bat peiorentzat. Tiatutuko du, baitiatzen du eskimotza eta pika. Berriz hasi da tiatzen peio, pixkat gehiago. Konfientziarekin eta sartzen ditu tanto batzuk eta gaina hartu du pixkat azken tanto ontan 30 eta 23. Hamarkaren tantoa segidan peio lagaldentzat. 23 eta 20 gibelean zen eta orain haintzean 30 eta 23. Bon coup de Peiola Galde qui vient de faire 10 points d'affilée et qui était mené 23 à 20 et qui mène maintenant, avant la dernière dizaine, 30 à 23. Par contre, il a fait un mauvais but sur la planche. Mais Batitia n'a pas su profiter de l'occasion qu'il avait de finir le point. Il se retrouve en défense. Il la ramène tout juste et elle n'arrive pas au mur. 31e point pour Peiola Galde.
Ez du baliatu izan duen pilotak batitia dukazu. Eta ongi hor zen peiola galde eta ongi jo du pilota hori. Eta sartua da, azken 10 tantoetan sartua da peiola galde. Golpe hon bat egin du. Garen tantoa segidana. Kasu, berko du fite zerbit egin batitiak. Zenta gero eta gehiago konfiantza hartzen du peiok eta tiatzen ditu pilotak. Ongi sakatzen du, ezkerra zateatzen du pilota on bat oino. Zeinen du peio, zuzen jotzen du. Hor da, defentsa napuño batitia. Giberarazten du peio. Berriz ere paleta, ez da maiz hartzen, ongi tauratzen du peiok. Ezkerra jotzen du batitia, pilota on bat, tiatzen du bi paret. Ez da sartzen, hemen giberan du peiok, doidoian ematen du. Tauratzen du, ezkerra sartuko da, pilota hon bat batitearen zata. Pumpasare bainan hor da, peio tiatuko du, berrize hor da, peio ongi altsatzen du. Doidoian ematen du pilota, nekez bi pilotariek, tanto gorra da, ezkerraz defenditzen du, pausatzen du bainan ez ongi, eta sartzen dio sarerak! Berriz ere ez du baliatu eskunean zuen pilota bat batita. Eta 32. tantoa peiorentzat. 12 tanto segidana. Partida zaila bientzat. Nekez, fizikoki eta azkarra izan behar da. Eta azkarra dira biak. Eta pausatiki bat eginen dugu ukere. Baliatuko dugu pausa hori, pixkat bi pilotariak dira eaten, pausatzen, eta nik nahi nuke egan helduen ortsilarian ere izanen dela partida bat beste aldekoekin. Hori izanen da Luzaiden Balkarlozen, Altuna eta Eskordia, Elordi eta Zabaletaren kontraiko dira. Hori Bankarloz Luzaiden, helduen ostilarian. Berriz hastiko dira bi pilotariak, peio sakean. Ongi sakatzen du azpi hortan, mainan beti ateatzen du ezkerrarekin batita dukazu, ongi sartu da gero peio apuñorekin. Rebot handi bat, tanto bat egin, pumpa bat egin du taula gainean. Sartzen da apuño. Bi pilotariak ongi kolokatzen dute pilota ezker. Kasu sartuko da eta sartzen du sarerat. 33 eta 23. 13 tanto segidan egin ditu peiola jalda. Kasu, zaila da. Zaila da batitaren zata. Zaietzen da baina ez ditu egiten altantuak. Izan ditu okasione batzuk baina ez ditu baliatu eta neke zaila. Pareta handi bat egin du pilota hori eta aintzinean joan da eta
ezin izan du bildu batitia dikazu. 34 eta 23. Ze pilotariak biek. Eta peiola gal, ondela bost urte nik uste edo 6 urte. Hasia da bizkat serioski hartzen buruz buruka eta hiru aldiz nik uste izan da finalian hemen azken urtetan. Bai Sanchez kontra galdu zuen joan den urtean. Beti hor da finaletan, kapable izan da ere master lehiaketan bai honan binazka giberean izaitea jokatzea. Eta denak bazki egiten eta azkar, 25 gajena, 15 gajen tantua egindu, behiz jokida sakatzerat. Peiola galda, susena sartzen da ire. Pilota hon bat oino peiorentzat apoio sartzen da. Bai eta biziki ongi batitia ere, ezkerra zematen dio taula gainerat. Taula luze bat, utziko du egebot, kasupik, ez du pek egiten, ongi atatzen du peiok, pilota hon bat batitaren zata. Behiz ere taulatzen du, pareta ondia atako da, zeinen du peiotiatzen du, bi pareta. Kasu pomparekin, ongi sartu da, susena peio batitia, pilota hon bat batitaren zata, ongi jotzen du, baina hor da, defentzan peio. Taula luze bat, ez da sartzen aire baina ere bat ongi atatzen du. Hor da peio, zaila da itia tantua baina. Piskat goratzen du pilota, ez, ona da, tiatuko du. Eski motza eta pika! Batitaren zat aspaldi etzuen ina tanto bat, eta ogoita laugarren tantoa egiten du batitiak. Eta joaren da, sakatzera toinan peio 35 tanto ditu. Beharko du zerbitekin orain. Nahi badu zerbitekin. Nahi badu irabazi. Kambiatzen du pilota. Kambiatu du nik uste pilota batitiak. Inoen da sakatzerat. Zaila da. Ze egin. Hainbeste tanto egiteko. Peiola galantzinean. Jokita sakatzerat. Ongi sartzen da peio ez hainbeste. Bere pilota lehen txalean sartu da beran direktoki. Seigarren sakea batitarentzat eta 25 tantoa. 25 eta 35. 10 tanto difentzia. Biarko du golpea handia egin batitiak. Txapela hori itxasura telemateko. Joki da sakatzerat. Ezker txakatzen duenan hor da peio bere ezker handiarekin. Ez da sartu pilota hori, pilota hon bat peioren zata. Tiatzen du biparet, ateatzeko da, ez pik. Eta majaren azpian eman du batitiak. Zaila da, fitek tiatzen du zerbait peiok eta ez du nahi duna igual egin, baina zaila zen pilota hori fite joan da pareta hortat. Eta guai sakea peioren zata, 36 eta 25. Sakatzen du gibela eta sartzen da hemen gibeleko sare hortan.
Eta berriz ere peio sakean, hiru tanto bakarrik falta peioren zata. Ez dugu sobera ikusten nola batiteak egiten alduen golpea oino. Ongi sakatzen du, azpi hortan, eskimotza eta piko hortan, oangoan. Ogoita seigarren tantoa batitaren zata. Hale, guaitan da peio, batita ida biskat ikusten dira bertze pilota bat hartzen alduen. Lemisiko pilota. Hale, kasu batita joki da sakatzerata. Eskerreko paletarekin. Baina ongi atatzen du eskerraz peiok. Usatzen du bizkat jokoa batiteak. Kasu, pumpasare sartuko da, sartzen da eskerraz. Apuño sartzen da peio. Luzatzen du taularat. Kasu, errebotateatuko da. Bi paretateako da pik. Pausatzen du, eran hor da batita. Eta, kasu, ez da fini tantoa, ez fini da. Peio ez du edeman ahal izan. Ogoita zazpi eta ogoita mazazpi. Hamar tantoino, difentzia. Hauniz da. Mainan. Hor da batita, prez da. Buruan ongi senditzen da. Ez du utziko. Hale, batita, dika zusakean. Zuzen txakatzen du, paretinen du, ustean bezala, eta sartzen da xalerat. Foto haukuita zuen ikuste. Zesake edera, paret eta pumpa eta xare. Ez da maiz ikusten. Ogoita sortzi eta ogoita mazazpi. Hale, berriz ere batita sakean. Sake guti sartzen dira, zenta bi pilotariek pilota zailak atatzen dituzte biek. Bai eskerraz eta bat eskuinaz. Pilota honbat batitaren zat pausatzen du. Ai, utxindu. Utxindu edo majazpian eman du doidoia. Hale, oita ema sortzi eta ogoita sortzi. Hamar tanto difentzia eta bi tanto bakarrik egiteko peio bakalden zata. Hale, jokida sakatzeat peio. Pilota eder bat peioren zata, ez da sartzen xarerat. Polita eskerretik eskerrerat batita dikazu. Pilota hon bat ematen jo, eskimotza eta pik berriz ere. Ongiteatu du eskimotza. Ogoita behatzi eta ogoita emezortzi. Hale, hamar tanto oino difentzia, bi tanto bakarrik egiteko peio lagarden zata. Batita dukazu sakean, sakatzen du hemen gibeloktan. Apuño sartzen da, berriz pausatuko du fite, baina kasu, heldu da peio eta... Ai. Etorri da gibel hemen pilota hori biltzeat batita dukazu, baina eskuineko publikoan eman du pilota hori eta ala novia, azken tantoa hemen. Dernier point à faire pour Peyo Laral dans ce trinquet pratiquement plein ici au Trinquet Garat pour cette 33e édition du Super Prestige.
grande partie de tête à tête où on a vu Peyo Laral prendre un petit peu le dessus après la vingtaine où il a fait une série de 10 points ou de 12 points même qui risque d'être fatal pour Batista Ducassou. C'est pas fini, il faut le faire ce dernier point et c'est fait. C'est fait, azken tantoa egin du Peyo Laral xake batekin eta txapela azparnerat joanen da. Peyo Laral ongi hasten du urte hau txapel batekin. Biziki konten da Peyo eta Patrik Orretegarrei besotan. Eta usten zaitugu hemen gerratinketetik miresker deneri entzuteagatik eta elgar oino segituko ditugu aurten beste pilota partidak aian eta izan ontsa miresker deneri.